Kaixo, hemen kontatuko dizuet etxe egokitu adimenduaren biro esperientzia, bai? Dakizuenez, gure biro zerbitzarian momentuz 8 aplikazio ditugula ja guztiz garatuta guri ikasleekin batera frogatu edo erabila izateko ikasgelan, bale? Kasu honetan, behar bereziak dituzten pertsonentzako esperientzia da, bai, beraiei laguntzeko bi gauza egiten. Alde batetik, maila prestatzeko eta bestetik plater garbigailu bat jartzeko, bale? Orduan, bi esperientzia hoietarako aplikazio bat daukagu, deitzen dana etxe egokitu adimendua edo casa adaptada, casa inteligente adaptada, bale? Eta bi esperientzia horiek bakoitzak 3 maila de nivel, bai, ezberdin ditu. Batetik basikoa, ertaina eta zaila, bai? Lehenengoan maila pertsona bakarrentzako montatu behar dugu, bigarrenean 2 pertsonentzako eta hirugarrenean 4 pertsonentzako, bai? Eta berdina platerra jartzerako orduan, bai? 3 maila ezberdin ditu, bai? Eta lehen bezala, hemen daukazue, gure aurkezpenean daukazue hemen deskribapen txiki bat, eta bideoa daukazue, bai? Erakusten duena zein dan esperientzia, bai? Hau da, zuek ikasleek egin beharko dutena, bale? Aplikazioan barruan, zer egiten dan ikusteko, noiz trabatuta geratzen basarie, ez dakizu zer egin, bagian bideonek laguntzen dizue aurrera jarraitzen, bale? Eta non dago platerra, platerra hemen dago armairuan, bale, bideoan ikusten dut, sin más, bale? Ez daukan misterio handirik, baina oso interesgarria da bideo izatea. Eta bestetik, badokat ere, virtual barek, prestatuekau gida, bai, esperientzia egiterako orduan, bale? Eta nik kontatu duzena kontatzen du, bale? Aplikazio honen helburua behar bereziak dituzten pertsonei laguntzeko funtsezko 2 prozesu indartzea da, ala nola maila jartzea eta gauza garbigailuan jartzea. Horretarako 2 trebakuntza prozesu garatu dira, bakoitza 3 mai ezberdinekin. Maila perfektua, oinarrizko protokoloak ikasiz, bai? Hori da litzateke lehenengo aplikazioa, eta bigarrena litzateke ontzi garbigailu lagunkoia, soluzio virtual inklusiboa, bai? Eta 2 aplikazio edo 2 kaso de uso, ez dakit nola esan, bai, ezberdinetarako, 3 mai ezberdin daude, bai? Oinarrizko maila, tarteko maila eta maila aurreratua. Oinarrizkoa bada pertsona batentzak jateko maila jartzea. Tarteko maila jarri 2 pertsonentzako. Eta hirugarrena, maila aurreratua 4 lagunentzako afaltzeko maila jartzea, bai? Eta eraberean ontzi garbigailuaren esperientziak 3 maila ezberdin ditu, oinarrizkoa bada tresna txikia jartzea ontzi garbigailuan, bitarteko maila eta maila guztietako tresnak jartzea ontzi garbigailuan eta maila aurreratua edo 3. maila ontzi garbigailuaren mantentze lanak burutzea. Bale? Hortzegoaz, bai, hemen dago bideo funtsezko funtzionamendua, badaukagu argi ja momentu honetan, ez? Ukitzeko edo klik egiteko hau litzateke, bale? Klik, bai? Gauzak harrapatzeko hau litzateke, grab, agarrar, bai? Honekin, bai? Eta, momentu eren batean eskatzen digu igual inventarioa zabaltea edo beste gauza bat egitea botoiarekin egingo nuke, bai? Beste aldetik, birok badauka bere menu ateratzeko aukera, ezkerreko mandoan zabakatzen badut hemen 3 marratu dituen botoi hori, bai? Baterako litzateke estena aldatzeko aukera, eta bale? Printzipioz erabilpen basikoarekin gabiltza, niri gustatzen jata esperientzia bakarra sartzea sesio batean, bai? Izan daiteke, nonbait izan dezakegu hori erabilpena bestez aplikazio bat sartzeko sesio berean, badago aukera hori egiteko, baina guk simplearekin bagoaz, bale? Orduan, horretarako esperientzia hau frogatzeko beti bezala etxiko dizuet sartzen gara single playeraren barruan, bai, gure azkeneko single player horren barruan, logeatzen gara gure erabiltzailearekin, bai? Eta sesio berri bat sortuko dugu, bai? Deitzen dana, bai? Vivienda adaptada, vale?
hemen deitutak dago etxe egokitu adimendua edo casa inteligente adaptada, bueno, gure zerbitzarian izena bada vivienda adaptada, vale? Garrantzitsua. Zein da gure biro single playerren bertsioa? V3.1, A2. Orduan, zein da zabaldu beharko duguna? Vivienda adaptada 3.0 rekin egindakoa. Biro 3 bertsioarekin egindakoa, vale? Aukeratzen dut, deskargatzen da, bai? Neukan logeatuta lehendik, aurrekoak kentzen dut, eta horretara sartzen da, gogoratu, norbaitekin batera egin nahi badot esperientzia, badaukadala jena den kode bat sortzen zaidana, kopiatu egin dezakedana, eta nire lankideari bidali, edo ikaskideari bidali, eta berak join a session with ID hori pegatu beharko luke hemen, eta sesio barrura nirekin batera sartu ahal izango litzateke. Vale, banoan, beti bezala, VR-ak erabilita, vale? Badakizue, USB-C konektatzen dut nire ordenagailuera, hemen ematen dut link yes, eta barrura guaz. Vale? Eta zinaz. Hor, aipatu duguna, ez? Badago hemen arkezten betiko panelean, aukeratzen dut euskaraz, aurrera egiten dut, urdinez, interaktiboak direnak, helburua horia dago, vale? Helburua kolore horian ikusten da, onartu. Vale, eta bi ekintza daude, MyPerfectua izeneko ekintza edo ontzi garbi gaioa. MyPerfectua montatzeko 3 mai ezberdin ditut, eta ontzi garbi gaioa egiteko ontzi garbia jartzeko 3 mai ezberdin, vale? Oinarrizkoarekin hasiko gara, oringot, vale? Hemen azaltzen ditu. Onde etorri Elinaren etzera, Elina gurpil aulkian dago, eta narriadura kognitibo harina du. Egokitatoko etxe bizitza batean bizitako autonomian nahikoa lortu du, eta orain berak bakarrik jateko maila nola jarri jakin behar du. Bagoaz, vale? Vale, hemen, hau da helburua, hau da maizapia, hartzen du grabe egiten, vale? Honi ematen, eta, belelekoan kokatzen dut, gurpidunakia noa, tiki. Vale, non dauz platerak, hemen dauz kajoian? Ez, hemen ez. Hemen, grabe egiten dut, eta jartzen dut platerra. Plak. Edarantzi, vale, hemen dauz, eta lontziak, niretzat, pik. Jarriko dut. Vale, eta horrela, banoa jartzen dana, vale? Hau izango litzateke, lehenengo aukera, vale? Berriz sartuko naz barrura, eta plater garbi gaioarena egingo dut, vale? Aukeratuko dut euskara, urdinez gauzak hartu ditzazke danak, eta horia helburuak dana, ontzi garbi gaioa, oinarrizkoa, hasi, vale? Ontzi garbi gaioa. Ireki ontzi garbi gaioa, hemen dago nere ontzi garbi gaioa, zen teknologikoa. Erretilloa. Bueno, hemen ja, arazotxo bat badauka gurpildu nokien da norbait, ez? Bueno, hemen, ez da hori ondo simulatuta, baina, ateratzen dugu. Vale, hartuko dut platerra, grabe eginda, ez, platerra, tik, eta noa, vale, hemen dik jongo barko litzateke gurpildu nokien dagoen norbait. Taka, bueno, hemen, dana erraza ematen du, baina gurpildu noki batekin hemen giro egitea eta bar, ez dago simulatuta, eta agian interesgarria izango litzateke, ni oso kritikoa naz, gauza gotxukin. Triki, mata. Vale, sin más, vale, txantxan nabil, sin más, egiten duzu aplikazio guztia, eta listo, vale, grafikoki oso potentea da, baina erabilgarritasun aldetik, bueno, hobetzeke ere egon daiteke aplikazioa. Eskerrik asko.